Gabon, milioi. Izaskun Bidejasoro ikastolako zuzendaria eta Arantxa Erigoraz ikastolako lehendakaria. Gaur lehenbiziko ekitaldia Azpitin, kilometroak izan da eta horrekin batea lekuko hartzia edo izan da. Nola joan da eguna? Azpitin 12etan egin dute ekitaldi bat, zeinetan lehenbizi omenaldi bat egin die bost jaietako ordezkariei. Eta ondoren, hori da txanda guri lekukoa pasatzeko. Guretzat oso momentu hunkigarria izan da. Hemendiken aurrera guri tokatzen zaigulako bete-betean kilometroak 12ko antolakuntzak inaztea. Jai honen bila urte desientetan ibili geha. Beste batean, 80 ospatu zen Andoainen eta geroztikan ez dugu aukerarik izan, horren urterake berriro jai hau Andoaina ekartzeko. Azkenean lortu genuen eta zain geunden momentu hau noiz iritsiko, guk gure borondate honenarekin, gure ahalegin guztiak jarriko ditugu herritarrekin batera, jai hau Andoainen benetan politia izan dadin, jendearen partairetza, ikastolako komunitatea osatzen dugun guztion partairetza eta herrian dauden kultura elkarte, kirol elkarte, ikastetxe eta herritar guztien laguntzaz, ahalik eta egunik gora bilena atera dadin. Gaur hemen izan den ekitaldia, lekuko hartzia edo horrekin batea eta bildudan jendea ikusita, ez dakit, ematen du jendea gogoz dagoela harrian eta erantzungo dula, ez? Aurten dator... Ekitaldia ekitaldi xumea izan da, berez horrela planteatuta zeolako. Nahi genuen nolabait adirazi, garbi utzi, hemendik aurrera Andoaini tokatzen zaiola jai honen antolakuntzan hastea, eta horretarako nahi genuen berri guztiakin kontatu. Horregatik egin dugu Andoaingo udaletxean, eta horregatik gonbidatu ditugu Andoainen dauden kultur, hezkuntza, kirol eragile guztiak. Eta bestetik, jendia aspaldi ari izan galdetzen eta berriro Andoainen kilometroak noiz, ez? Zan askotan entzuten genuen galdera bat, eta noiz ahal izan duguneaz, ez da erresa lortzea, eta balako batean lortu da 12erako, ez? Eta bestetik ezin da esan, oso pozik gaudela eta benetan oso gustora gaudela jendiak egiten ematen nahitan harrerarekin. Animatuta. Eta animatu nahi ditugu denok benetan lan egitera. Azkenean lan egitera bakoitzak aldun bezala modu batea edo bestera, ez? Azkenean garbi dugulako Andoain herriarentzako oso importantea den festa bat dela, ez? Esan behar dago ja batzordeak eta osatuta daudela eta handikan irekia daudela jendeak parte hartzeko. Hori da, nahi duna ikastola deitu dezan eta badauka izena emateko aukera eta talde batean edo bestean sartzeko aukera.